dauz Matxalenen zerak, oinek, benetakoak. Oin Maria Magdalena deitzen dut ze, Matxalenera. Ze Matxalen guzturiko izen zen Zorrine. Izen zen, Zorrine barik hori euntzen edo antzekoan kaketateko zena. Da, handauz, euntzen antza handitxo hauek, euntzen hankie, baina porot handitxo hauek, baina goizen, horako zer bat egin jebale gorez. Zerien aretzan edo, basatzan edo, bitxen duzu hankie, deitzen duzu... Bai, oinatza marketan da, ez da? Hankie. Hori da. Horrexelako edo. Orduan, Matxalenen hankie, klaro, Matxalene, Zormine dozalez, Matxalen guzturiko, baina hori, gero, gure zazuien Maria Magdalena ditzen dutzen. Horrezte Magdalena ni, da Matxalenera.